sator bat. Egun batean satortzoa lur azpitik agertu zen eta burukoa gertatu zitzaion. Biribila eta marroia zen. Txorizo baten antza zuen, baina okerrena hauze zen. Buruan erori zitzaiola. Eta txasta! Tanka zuri bat erori zen satorraren ondoan. Eta prosta! Bost bola lodi eta handi erori ziren. Eta amabos bolatzo erori ziren. Eta klasta! Mokordo pila erori ziren lurrera. Eta plos! Opil berde marroi erori zen. Eta bolatxo batzuk erori ziren. Bapatean satortxoak 2 euli ikusi zituen. Euliek gastatu zuten eta esan zuten. Satortzoa zakurraren bila joan zen. Ezin harinago heldu zen. Bere etxetxo gainean niko zen eta pizti, kakabeltz bat botazion zakurrari buru gainean. Eta pozik lurreratu zen. Oso ondo.